Urrutiko herri eskolatik datoz, eta antzeslanan izena da superbotereak, izan nahi ez dituzten superheroiak. Zuzendarize, Ane Gerrikagoitia, gidoilarize, Ane Gerrikagoitia, Asier Gomez eta Maialen Basterretxea eta teknikari eta laguntzaile hainbat lagun. Irati Torre, Aina Etxebarria, Emir Regatos, Maialen Basterretxea eta Leire Gezuraga. Gaurkoa da superheroi batzuk ez dute superbotererik izan nahi, eta euren kideek superbotereak zertarako erabiltzen dituzten ikusi ondoren. Segaitik ete da. Ia txalo zaparrada bategaz. Munduaren alde egite zuten, baina begira zazue gaur egun bere buruan baino ez dute pentsatzen. Ene, munduan dagoen beste arazorekin eta zer ez dute hau? Zer pasan daudela ala? Ez akini ba, aretoa jendez betera eta hue bere buruan akustera bakutantza. Zer? Guri ezer izan barik, gu bere agirtakoak gara. Ba, parkatu timi, altxasu zen jendetza honi nortxun garen gu. Agian ez dira zer ulertzen ari. Eia, haulotza, gu, Timo eta Time gara denboran gelditzeko da denboran bidaiatzeko boterea daukagun superheroia. Eta guzti, hauen beste superheroia dira horren gaitu altzaile bentzat. Ikusi zein eguran bizarra. Begiratu alduzu munduan zer gertatzen ari den? Ea, utzi ezazuen kristalesko bala ikusten. Ez digute nahikorik orkaitzen, nondik azere ez dakit. Arrazakeriak do nahi, presidente zoroak, altaketa klimatikoak ez dire existitzen diote, etorkinak alporatuko dituztela. Utzi hori alde batera. Ez du nahikorik gozaldu hori ekiteko. Gerrak hainbeste tokita, Ukrainaz batar eta Kongo. Ale, hau nagia, espertuta ere bai banago horri heltzeko. Ez aldago zerraza hori kortizear. Musika eta festak ikusten dira hor non bai. Razinta ez da? Segura li ederra. Rio koin auteriaz dira. Ni horrein hau nintzakete ba. Ez irritan ezan! Coisa mais linda, mais cheia de graça. É ela, menina que vem e que passa num doce balanço, caminho do mar. Moça do corpo dourado, do sol de Ipanema, o seu balançado é mais que um poema, é a coisa mais linda que eu já vi passar. Ah, porque estou tão sozinha. Ah, porque tudo é tão triste. Ah, a beleza que existe, a beleza que não é só minha, que também passa sozinha. Ah, se ela soubesse que quando ela passa, o mundo inteirinho se enche de graça e fica mais lindo por causa do amor.
Traz a senha pro de coração. Hoje é dia de sol. Lotxagarria, amakak ez ikusi jaia gara. Traz a senha pro de coração. Munduak akatara doa, falta motatzen ditut Kapitain Planeten garaia. Orduan, superheroiak munduaren alde zeuden eta ez orain bezala. Noiz ikusia superheroi batek bere superpoderak oportan zizatera joateko erabiltzea? Horrelan jarraitzen badugu, ez du inoguan konfidatzerik izango. Ez dute guri buruzko marrazki bizunik ere egingo. Ez da pelikularik ere. Eta egiten badituzte gutaz berri egiteko baino ez dira izango. Non geratu dira Kapitain Planeten garaiak, denboran bidaiatu beharra aukatatze gabe hau kentzeko. Guazen ba, 80. hamarkadara! Gure mundua arriskuan dago. Gaiak lurraren espirituak ezin du gehiago jasan gure planetan gertatzen ari den hondamendia. Eta 5 eraztun magiko eman dizkie 5 gazte bereziri. Quabi, Afrikakoari, lurraren ahalmenarekin. Wheeler, Ipar Ameriketakoari, suaren ahalmenarekin. Linka, Errusiakoari, haizearen ahalmenarekin. G, Asiakoari, uraren ahalmenarekin. Eta Mati, Hego Ameriketakoari, bihotzaren ahalmenarekin. Eta 5 eraztunak elkarturik, Kapitain Planeta altxua sortuko dute. Aurrera, Planet! Zuek daukazue ahalmena! Kapitain Planet eta planetariak. Lurra! Sua! Aizea! Ura! Bihotza! Zuen almenak bat eginez Kapitain Planet nauzue! Aurrera! Kutsaren aurka egingo dugu! Aldaketa klimatikoaren aurka egingo dugu! Animalia babestuko ditugu! Prestazioa galituko dugu! Negutean efektoren aurka egingo dugu! Gure esku dago mundua doa lortzea! Aurrera, Planet! Lurra! Sua! Aizea! Ura! Bihotza! Aurrera, Planet! Zuen ahalmenak bat eginda Kapitain Planet nauzue! Planet, gure heroia, ezabazazu lurreko loia, gure indarrak elkartu, planetaren alde jokatu. Kapitain Planet, gure heroia, ezabazazu lurreko loia, bat egin, borrokatzeko, eguzkipean bizitzeko. Zuek daukazue ahalmena! Hauek baziren benetako superheroia. Tamalez buelta egin beharko dugu gure realitate gordinera. Nire ikusmen podere hau, ez dakizu zer ikusten ari den orai. Zer? Arratxe kontatzu gaitonak antzotzuetan. Garbiak aldauzko? Ez nago ziur zikinak ez baina. Zaharrak bai behintzat. Kontuz guekin gu, zu ez pentsaten duzen entzuteko gai galako. Zu, ez egin nahi beste barre.
Oraintxe komunetik etorri berri zara, txorratan dugu, baina bamba ez. Bela, Rifil, entzun alduzu brageto bat bajatzen? Zu, atzeko lana zauden hori brageta jaitzita daukazu. Ikusten duzu hori, handeren horren ondoan dagoenari antzerkia, lehen bailen emaitzen nahi du. Handeren petarraren handik ies egiteko. Ikusi musi. Baldak izu zer egin duen hango leskak? Bai, esan! Gaur goizan egin duten azterketa, dena kopiatu duetan. Handerenga hori, ea hobeto bizilatzen dituzun zure ikasleak, ea guztiek kopiatu egin dutelako. Ez dago zer eginik, kapazke hitzeko zorian nago. Tira, txantxo batzuk prestatuko ditu. Guazen! Kondu Sebastiarekin! Laino hienak ikusten, Begira nortzuk dauden hor! Guazen! leioak guztirik daude, Kantuz, turbulentzia! berririk ez dakarregun honek, kezkagabe hartuko dut. Pentsatzen duzue oso divertigarria zaretela ez da, baina zuek horrelako lelokidea bakarrik egin ditzakezue. Guk berriz zuek ondotxantza gehiago egin ditzakegu, eta hemendik Bilbora 10 minutu milaka txantza egin ditzakegu. Zerutik den ere ikusten dugulako. Begira, badaukat ume horien kendu dan amaiketakoa. Nahi duzu, Txantza horiek besterik ez dakizu egiten? Bai, hori ez ziliman inor ikusi gabe sartzen dugu ume bati amaiketakoan getzen besterik ez dakizue. Orain ikusiko duzu ezer den txantza bat. Hau, naska! Pisa egin digute gainean, Nahikoa ikusi utia da. Horrelako superheroien artean ibiltzeko nahiago du superpodererik ez izan. Ni ere, kokoteraino nago. Nire kapa eskaitzeko zorian nago. Zer diazue, Joz honek eta super honek ere berdin egin zuten orain dela 2 urte. Baita superargik ere, guk ezin dugu berdin egin. Ella da etorkizun latza daukaula, papardo kuadrilla honekin baina. Zer proposatzen duzu orduan? Txotxolo hauek gure etorkizuna beteko dutenera esperantza gutxi honik. Eta guk ezer gutxi egin dezakegu. Superar bar dugu. Bai, ziur nago, bere superinteligentziak lagunduko digula ondamendi honetatik ateratzeko modurik. Tamale superpotere astu eta 2 urte daramatza fizika klaseak ematen unibertsitatean. Bai, eta superron eta bihotz azkenengo zitze egin nuenean mediku gisa lanean ari zirela komendatu zidaten. Zer? Bihotxon eta superhonekin kontaktuan zaudela? Baita superargirekin ere, lantzean behin zuzillatera joaten gara elkarrekin. Orain dira mango gaituzu denbora zer izan zenuten zu safarira. Tor biera urgentzat egingo dugu laguntza eskatzeko. Baina zin liteke.
Benetan ontseko duzue, pertsonak animalien modan tratatzea, hainbat eroi daude laguntza ematen guztera, hartuko zituzten zuen jodera. Begira, nik biatu Lentzan gertatu ziren nuela berriz ez gertatzeko formulat, baina ezin dute zer egin zuen laguntzarik gabe. Elefanteak letaginengatik ehizatzen ez dugu geldituko. Horren ordez nahiago dugu gude superpodereak tontakeriak egiteko erabili. Begira, nik lehengo egunean fabrikatu nuen aparato bat, lehengo egunean gertatu zen apagoia berriz ez gertatzeko. Eta bebai dauka formula bat, lehengo egunean gertatu zen, poloak ez urtzeko, baina ezin dute zer egin? Gure boterik gabe! Pariseko Notre-Dame da simboloak, mundua beresten dituzten aitzinegiak, hauek bai garrantzitsuak. Zulo bat egin zeroa betetzeko, zeroa ustu zuloa sakotu bankuak salbatzeko, eta dena hasi berriro. Hitzak da ekitzak ta kasik malkoak, haien mundu kondenatua salbatzeko. Ezin konpondu eta konpon daitekena, segin atentzioa, azten inbestetsua. Ezin konpondu eta konpon daitekena, segin lehentasuna, hori lehentasuna. Erleak txoriak milioi bat espezie, itxasoa malko utxabilaka daiteke, milaka hizkuntza hiltzean lirateke, nola itzuriko dibertsitate. Antoak da besteen eskuak da begiak, suizidatu diren langile ertxatuak, Mediterraneoan urperatuak errekuperatu ezinak. Behin desagertua betiko galdua, itzatzen den oro ez da berriz piztuko. Minezkiaren izbiarritzea ikusi arte! Eta orain eta beti danik eta betirako errefusiatu guziak ongi etorriak direla Euskal Herrira. Besterik ez! Ezin konpondu eta konpon daitekena, zein atentzioa, azten inbestetsua. Ezin konpondu eta konpon daitekena, zein lehentasuna, hori lehentasuna. Ezin konpondu eta konpon daitekena, zein atentzioa, azten inbestetsua. Ezin konpondu eta konpon daitekena, zein lehentasuna, hori lehentasuna. Ia txalo zaparra handi bat, oneri barrutiko kontzerkitaldieri. Primera nein dozue. Eta... oso ondo. Eta... Primera. Sexu
Eskerrik asko superheroiak, eta orain jasoko duzue euskera zinegozien eskutik, ziortza Bilbaon eskutik, diplomatxue, eskolara iruteko, eta zuen superheroi kapan inguruen, hor nun baiten jartzeko. Beste txalo zaparrada bat, eta fenomeno hain duzue, oso ondo. Eta bizerkoan ja azkenengo antzerki zaioa eukiko dugu, eta antzerki astieri itxieri emongo zegu. Eskerrik asko dan hori, eta bizer arte.